Kaixo sakezaleok, gaurko saio honetan idazkerari buruz arituko gara. Laukiak ezagutu. Karratutxo bakoitza zutabe eta lerro batez zeharkaturik dago, eta zutabearen letraz eta lerroaren zenbakiz idazten da. Markatutako karratua E5 izango da. Piezen idazketa. Piezak bere izenaren lehen hizkiarekin idazten dira. Peoiak ez du hizkirik eta soilik hau kokatuko deneko laukiaren izenaz eta letraz identifikatuko da. Peoia E3 joan da. Alfila C4 joan da. Dama H5 posiziora joan da. Zaldia F3 joan da. Errege E2 posiziora joan da. Gaztelua E1 posiziora joan da. Mugimenduen idazketa. Mugimendu bat idazteko lehenik jokaldiaren zenbakia idatzi behar dugu. Gero zurien mugimendua eta ondoren lerro berdinean beltzena. Harrapaketen idazketa. Pieza baten harrapaketa bider zeinuaren bidez idazten da. Zeinua harrapatu egin duen pieza eta harrapatua izan den piezaren artean jartzen da. Kasu honetan, zaldiak peoia harrapatzen du. Peoiaren kasuan, bere zutabearen letra, bider zeinua eta harrapatutako karratuaren letra eta zenbakiaz azalduko da. Zeko peoiak dekoa harrapatzen du. Figuren kasuan, piezaren letra idazten da letra larriz, bider zeinua jartzen da, eta harrapatua izan denaren karratuaren letra eta zenbakia idazten da. Zaldiak peoia harrapatu du. Jokaldi nahasiak. Badaude kasuak ez daudela argi zein pieza harrapatzen duen eta horretarako lehenengo letra, gero kokatzen denaren karratua eta gero harrapaketa idatziko dugu. Kasu honetan, beheko zaldiak peoia harrapatzen du. Jokaldi bereziak. Errokeen kasuan, zeinu bereziz adierazten da enrokea. Enroke motza, eta erroke luzea. Partida baten emaitzak. Partida zuriek irabazi badute, 1-0 jarriko dugu. Beltzek irabazi badute berriz, 0-1 jarriko dugu. Eta partida berdinketa izan baldin bada, bat biren zeinuaz azalduko da idazketa.
Jokaldiak baloratzeko zeinuak honakoak izango dira. Partida motak, 3 erakoak izan daitezke. Motelak, azkarrak edo oso azkarrak. Erlojua. Jokalariaren denbora neurtzeko erabiltzen da. 2 erloju dare jokalari bakoitzeko, eta mugimendu bat egitean, botoiari sakatu eta arerioari tokatzen zaio. Hauxe izan da guztia gaurkoagatik, mila esker eta hurrengora arte.